Beste urte batez, txerri jana hemen Larramendin azaldi guzue. Jende asko animatu da urten. Bueno, ikusten da ba, urtetik urtea, ba, bizkate, fin, gorakada hundirik ez, ez? Lehen urtean nobeda izan zen, eta lehen urtean, bueno, ez genu olako kopuro hundirik izan. Justu, ba, bueno, zorra bizkate menperatzeik jau, baina ez da olako gorakadaik. Eta txerria zorrutan hasi duzu, jarri duzu jasutan? Bai, sue gutxo gara bera, seiterdik aldea edo horrela pizten dugu eta zazpitan jarri dugu. Asi que ja, badara matza zazpi ordu eta nik usten dira aurki ja listo ongo dela. Sekreturi bai? Ez dago, sekreturik. Ba, hoxe, jarri ondo, ondo lotuta eta buelta honea eta buelta honea, gutxo gara goi bat minutu die goi bat minutua, geho botatzen zai olako kelepario edo txetzen zai on zerbait eta olako zerbait. Ja, probatu alduzu, eh? Ez, oandik ez. Aurrena aurretik beste, aurten kortel jamon edo sartu dugu, eta gero txoixo bizkat, eta gero ja, ja txerri helduko dugu. Normalen esaten dute txerritik dena jaten dela, ez dela ezer botatzen, egia alda? Nik hortan nago, eh? Hemen ez da ez sobratzen.